Atea da animaliei tratu etikoaren aldeko elkartea, eta besteak beste animaliei egiten zaien tratu txarra salatu egiten dugu. Gaur esate baterako animalien aldeko kontu bat edo ekintza bat egin dugu, eta izan da kaiola batean atrapatutako 5 uso askatzea. Orduan, udaleko langile bat etorri da, gas kamaran sartzeko, politika hiltzailea eramaten duelako, eta guk askotan esaten badiogu ere, kasurik ez dugu egiten, Gasteizko udalak, eta gauzak horrela nahiago izan dugu, erdiko bide bat hartzea, eta erabaki dugu animaliak askatzea. Eta hori da egingo duguna hemendik aurrera, eta horrela langileari esan diogu.